Gero politxa, Nik etxia erosi eta bestia gorde. Sumari? Hemengo gordokin asko ez dugu manten, Bueno, baina hartatzen behizu? Nik, ez da izango neket gorde. Ba, nik engo nuke neure lau hilo bartu eta jungo nitzake Euro Disneyra. APM? Zer da APM? Asociación Portuaria Motrecuarrak. Ei, què tal? Molts pensareu, on estàs? Ja ho sabeu, a Doña Manolita, la cua on la gent ve a buscar sort. Madriden, txokoi. Doña Manolita. Ba, nire lagunak eta nire dugu hor, Doña Manolitan bat. Loteria da lokura bat, Nik ez dut inoiz jokatzen, benetan esaten dizut, Ni behin nahi Madriren, bueno, Madriren holasek gabonetan junginan hilo bat goñata eta junginan eskaparien gedunan eskana, eta nire hilo bat Manolitanien erosi behar. Kolia? Baina kolia impresionantia, ¿Preparados para pasar 6 horas de cola? Ahí está. Ni sinceramente ez dut etxutzen kola hori. Nik horrako kola bat egingo nuke, jo que se, Julio Iglesias ikusteko, asko gizan duarako. Hori da. Gainatuko da ordu bat eta esango. Honeaino, ni batzartzea joteko ordu dakat. Ati itxuit, eta roidenak, ala. Loteria zin da internetetik erosi. Igual hauer. PDF bat bidaltzea. Baina eska hori beti da lan. Horra juten zagoin, eta daukotzu 2 ordu. Nire amak adibidez se los trago. ¿Qué dices? Benetan. Bai. ¿Loteria erosteko? Eitxu, juntzan, ginen abuztuan. Eta abuztuan zagoin kola bat, orduan eta erdi gutxienez. Ba, imagina oin zenbat dago. Horien behar da olako loteria txandaka, bat kapesni hartzen barruen, da gero bestia txandia. Guk hori zen gendun, Manolitanien batzuk tragu hartzea junpintxuekin da bestia kolan. ¿Sabéis que hay gente que coge números de catástrofes? Ba, nik izaize numero elegitzuko nuke, ba. Nik aukeratuko nuke zure kotxeko matrikula. Nik jode. Ez duz izan istripuri gazionen gure. Baina ez dakit ez da ni ere. Jakingo duzuzu? 7 bost. Ostia, que cabrón. Falta zenbaki bat, gero da golea. Estupidez edala. Nire zazpi hartuko nabe. Zer? Zazpi zenbaki zen. Zeba? Nik uste zenbaki hona da. Nire zenbaki favorituko da. 3 eta 7. Ni behatzi. Ez que hau loteietan dago lotuta asko superstizioa. Bai. Claro, a ver. Azkenean bola da, eta aukerak berdina dira. Se ha olvidado de pasarse los décimos por la cabeza. Tengo pensamiento de pasárselo a una persona que tengo embarazada. ¿La embarazada está por encima del calvo en la suerte? Yo para mí sí. ¿Cuál sería el tercer humano que más suerte desprende? Pasado por la chepita. Primero, embarazada, Para mí calvo sí. y chepa. Exactamente. No, lehenengoa da txepa, Zuri. Bai. Irabazten dugu. Abritu buruzulian gainetik, pasa berda. Birkira esatea, el calvo de la lotería. Gora, ni jugazeria, nila. Dena pasatzeko. Ni el calvo va de la lotería ez. Ni neuke embarazadi igual no pasako nioke. Kalbu bai. Ba, nik ere ez. Kandelak ipinik egu. Nirea da txepa, embarazada, kalbo. Eta kalbo ez, buruzuliak ez dakit gustatzen. ¿Alguna vez has ganado? Sí, en euros año pasado. Bueno, no está mal. Nire zet inoiz ez autokatu. Ez dut jokatzen. Ni behin egin nuen linea. 20 euro sastarrera botatzeko. Bai, tio. Ba, nik ez. Bueno, azkenien baizuz esaten dan, Osasuna. Hombre, esto besteik? Beia, nik Osasuna barakan momentu za, eta nire nahi dut loterixa.